Ba, ba, bat, bi, kaixo, atxaldeon, ongi etorri.
berritzegin. Ez hori da bidea. Bai. Ez? Bai. Vale. Txandakaten berko dezute. Karmelek dauka. La entrevista batean, zani, joinez, nabaja suiza bezala. Eta biatzen zutatzen zutela. Hor, damota da. Baina oso ondo egingo du. Bai, bueno, ogasuneko kontuak dira batez ere, bai. Arratsalde on denori, badia 8 eta uste dana gaudela, beraz, nahizunean Angela egingo gea. Lehenengo puntua, 2017ko ekainaren 27ko ohizko osoko bilkurako akta onartzea. Hor badakizu bidali da, gaur goizean bidali da txostentxo bat egin duguna coworkingari buruz, nahita egun horretan onartu zen araudia, zalantzan gelditu zen coworkingaren kanonaren prezioa izango genuke. Eta gaur bidali da txosten bat esaten nola kalkulatu den, eta udalak bere gain ze kopuru hartuko duen defizit hortatik. Bizka bat ikusteko nola ordainduko duten erabiltzaileek, eta udalak zenbat ordainduko duen. Horrekin bizkat justifikatzen da horrek hori. Horrekin emango genukeia onartuta arautegia. Argitatu egin behar da, baina behintzat hasierako onarpena eman da.
Bigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2017ko ekainaren batetik, 30-era, 2017/978, 2017/1187 dekretuak. Zerbait azpimarratzeko? Ez? Bale. Hirugarren puntua, 2016ko kontu orokorraren onarpena. Ainoak emango du. 2016ko Tolosako udal sektore publikoaren kontu orokorra, kontuetarako batzorde bereziak egindako txostenarekin batera, 15 eguneko epea jende aurrean jarri da Gipuzkoako Foru Aldundiaren boletinean. Erreklamazio hori gabe, uztailaren 14an bukatu zen epea, eta orduan espedientea ekartzen da onar dezan osoko bilkurak. Orduan bozkatu behar da. Bale, onartuta. Laugarren puntua, 1348/2017 2016 kreditu transferentzia eta 1350/2017 2017ko 7. kreditu gehigarria dekretuen jakinarazpena. Begoñas. Hemen, kasu honetan egiten duguna da, ekartzitugu 2 kreditu aldaketa, 6. kreditu aldaketa izango zen transferentzi modalitatekoa, kasu honetan da Gaztediko departamentotik eskatutakoa, eta hemen eskatzen zaiguna da 4. kapitulotik pasatzea 2. kapitulora 3.500 euro. 3.500 euro hauek izango zian behantatuz programa horrea eramateko aurrena diru laguntzaren barruan ikustezan, eta gero departamentoan ikustezan igual hobeto ikusiko zala jarduraren barruan. Kasu honetan bakarrik egiten duguna da, partida batetik diru atera eta beste partida batean sartuetan. Kasu honetan baita ere programa berdinekoa dianez, alkatearen eskumena da hau egitea eta hola egin den. Eta gero 7. kreditua da kreditu gehigarri bat, kasu honetan, kreditu gehigarri honetan erabiltzen duguna dia 11.500 euro, eta hauek banatzen dira 2 zatitan, 6.500 euro pasako zian merkataritza departamentuarentzat, merkataritza departamentua. Kasu honetan honekin egingo genukena izango zen aurre egite zaiogune biziaren proiektuan barruan errementeri kalean egin behar dian ekintza batzuei, eta gero beste 5.000 euro jarri deguna da, edo sortu behar izan deguna izan da partida berri bat, orain arte existitzen etzana aurrekontuetan, eta da Oriaburuko mantenimenduko gastuak aurre egiteko, eta kasu honetan aurre ikusita zeuden guaingoz 5.000 euroko gastua, eta bida sartu deguna aurre egiteko gastu horiei. Kasu honetan 11.500 euro hauek lortzen dira edo atatzen dira gerakinetatik, eta nola ez zuten gainditzen alkateak duen eskumena 2017an, hortik atea du dirua. Hau berri emate bakar izan. 5. puntua, 2017 kreditu aldaketaren espedientea. Egunkortasunari buruzko txostenaren komunikazioa udal batzarrari. Hemen beste kreditu aldaketarekin bezala, txosten jakinarazpen hau ekarri behar dut, eta printzipioz hemen Tolosan administrazio izaera duten entitateen 2017ko behinbetiko aurrekontuak kreditu aldaketarekin honekin ez du betetzen aurrekontu egonkortasunaren helburua, baina bai betetzen du finantza iraunkortasunaren helburua. Bigarren helburua ez betetzearen arrazoia diruzaintza gerakina erabili izana denez, bakarrik komunikazio honekin aukera daukagu salbuetsita moduan usteko plan ekonomiko finantzarioa. Hau horrela da entitate hauen egoera finantzarioa iraunkorra dela, eta aipatutako urraketaren ondorioz ez dela konprometituta geratzen. Eta bakarrik da kontu ematea. 6. puntua, deialdien ez dago ondo jasota, jartzen du 2017ko aurrekontuaren lehenengo 6 hilabeteko exekuzioa eta jarri beharko luke 2017ko aurrekontuaren lehenengo 6 hilabeteko exekuzioaren berri ematea. Kontu ematea. Zuko izango zu irakurriko.
Irakurringo dut Ogasun Batzordeak 2017ko uztailaren 19an hartutako ditamena. 21/2003 barkatu, Foru Arauaren 74 artikuluak ezarritakoari jarraituz, kontu hartzailea 2017ko aurrekontuaren lehenengo 6 hilabeteko exekuzioari buruzko ondorengo dokumentuak aurkeztu ditu. Sarrerak, kapituluka eta partidaka, gastuak, kapituluka, konzeptuka eta organuka. Lehen 3 hilabeteko informazioa aurkezteko erabili ziren egitura berdineko dokumentuak erabili dira. Udalbatzak beste informaziorik eskatzen ez duen bitartean. Batzorkideak jakinaren gainean geratu dira. Jakinaren gainean gelditu da orduan udalbatzak. Zazpigarren puntua gizarte politikako diru laguntzen oinarri espezifikoak. Diru sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusiorako udal laguntzak arautzen dituen ordenantza. Hasierako onarpena. Bueno, uste, aspaldi honetan udalbatzak onartzen ari dela, ez? Hainbat ordenantza, diru laguntzen eta da beste bat. Ez dakit, norbaitek nahi duen aipamenik. Bai, pixkat argitze aldera, Udal diru laguntza hauek dira erabat gizarte politikaren barruan udal eskumenekoak direnak, bideratuta daude larritasun ekonomiko egoeran dauden persona eta familiei, bizikidetza unitatei, eta baita ere bereziki babesa ematen die gizarteratze prozesu batean murgilduta dauden personei. Izan litezke itzuli beharri gabekoak, horiek eman aurretik gastua beharrezkoa dela egiaztatu behar izaten da, eta izan litezke baita ere mailegu modura ematen direnak, ez? Egiten da arreta personalizatuaren plan bat, hori gizarte zerbitzuko departamentutik egiten da, proposamen txosten bat eta baldintza batzuk bete behar izaten ditu. Udal diru laguntza hauek ematen ari dira udal honetan aspaldin, baina gaur egiten duguna da regulazioa onartu, pixka bat ordenantza hauek onartze aldera, ez? Besterik gabe. Prozedura esango litzake hona hasierako onarpena ematea udalbatzak, jendaurrean jartzea gutxienez 30 egun iragarkia boletinean argitaratuta, beraz, bozkatzera pasatuko ginateke. Aldeko botoak, ados, onartuta. Zortzigarren puntua, Tolosako udalarrian jasangarritasunaren eremuan ekintzak antolatzeko diru laguntzen ordenantza. Hasierako onarpena. Bueno, antzeko kasuan gaude, ez dakit patxi nahi duzu hitzartu? Bueno, ordenantza honekin nahi dena da pixka bat arautu, ez? Administrazioak udala kasu honetan bere lan egin beharrak ditu naturaren alde, jasangarritasunaren alde eta baita klima aldaketaren kontrako ekintzatan. Zorionez, badira hainbat herritar, linea honetan jarri, eta ideiak eta botatzen dituztenak. Gure ekintzatako bat izango da laguntza ematea, ez da, herritar hauei. Orduan ordenantza honekin egiten duguna da arautu, ez, nola zein arlotan eta joango diran laguntza hauek. 4 puntu dira, azkar, biodibertsitatea, ekosistemak eta ingurumene naturalak eskaintzen dituzten zerbitzuak ezagutzeko eta baliatzeko egiten diran lanak. Zorionez, nik hau azpimarratuko nuke, besteak dira esandako hildo horietan. Tolosan betidanik naturarekiko izan dugu nik uste dut sensibilitate berezi hori, beti egia da, begiratu izan dugula asko kanpora aldera. Zorionez, herritar asko dago orain balorean jartzen gure herrian ditugun baliabideak eta interesgarriak direnak. Badute baloren jartzeko gogo hori zaintzeko eta beste herritarrei eskura jartzeko informazio guztiri. Eta nik uste dut alde horretan eta beste guztietan ere bai oso interesgarri izango dela hemendikan bideratuko ditugun laguntza guzti hauek. Bozkatzera pasatuko da, aldeko botoak. Bale, onartuta beraz. 9. puntu da, itxitako ekitaldiko fakturaren onarpena.
Bueno, hor dago faktura bat, dago kionan 2016 urteko ekitaldiari, baina oso berandu aiatu da, urte itxita zegoena, eta Gipuzkoako Lurralde Historiko Toki Erakundearen aurrekontu buruzko legaren arabera, udalbatzak onartu beharko luke hori ordaindu ahal izatea. Ez banago oker, ez? Orduan, bozkatu behar da, onartzen dugun faktura, o zer egiten dugun? Pixka... Angel, pixka bat argitze aldera... Azpada ez dugu esan izena, Publikazio baten suskripzioa da, 2017 ordaintzerakoan kontrolatu gea udaletxean 2016 ordaindu gabe zeola, eta horregatik eskatu dugu faktura ordaindu ahal izateko. Hori izan da kontua pixka bat, jakitearren. Beraz, bozkatu egingo dugu, aldeko botoak. Onartuta. Bien, 11. puntuak eraberean ikusiko dira. 10. esaten du erabateko dedikaziorik eta dedikazio partzialik ez duten korporazio parteen ordainsariak 2017 onarpena, eta udalangilaren zein erabateko dedikazioarekin edo dedikazio partzialarekin aritzen diren korporazioekin ordainsarien igoera onartzea. Badakizue aurtengo estatutuko aurrekontu legeak ahalbideratzen doala eguneko bateko igoera izatea, beti ere masa salarialaren igoera ez bada esaten kopuru hortako baino handiago. Gaur goizien uste bidali dela baita ere esaten egiten den igoera ez dela masa salariaren eguneko batekoa baino handiago. Espedientean daude baita ere diktamena giza baliabide eta udala antolakuntza batzordearena eta baita ere txostena, teknikoarena. Hor bakarrik azpimarratu ere da, bi gauza txostenean dago jarrita erabateko dedikazioa daukaten korporazioko partaideen ordainsariak muga dago jarrita 51.000 eurotan. Gertatzen da Gipuzkoako foru dekreto batek arautzen duela hori modu berezi baten eta kopuruak handiago dira. Eta gainera egiten duena da kalkulatu kopurua Eusko Jaurlaritzaren karguaren arabera. Orduan, horri lotuta dago. Ez dauka garrantzi ondiri, baina bakarrik jateko txostenean dagoen kopurua ez dela zuzena, hori baino kopuru handiago dela. Eta orduan horrekin izango litzake bozkatzea igoraren eguneko bateko igoera. Aldeko botoak, barkatu. Hoi da. Zalantzai gabe aldeko boto emango dugu ikusi zuen bezala, azken baten langileen erosalmena pixkanaka berreskuratzeko bide dalako eguneko bateko azken urtetako igoera hauek, oraindik oso eskaz gelditzea, 2010en eguneko 5 jetxiera izan zuelako eta ondoren urtetan izoztuta gelditu zitzaizkielako soldatak, baina badirudi pixkanaka langileen baldintzak bermatze aldera bide hortan gaude. Eta aukera hau aprobetxatuko nuke beste aldi batzutan aprobetxatueten bezala 2012an pixkat erreformaren historiakin da martxan hasi zanen guzti hau, orduko udal gobernuak guk komiteakin batea adostu genuen alako akordio marko moduko bat, egia da legezkotasunik ez daukala, baina nola baite langilei euron baldintzen inguruko marko bat eskaintzaile. Orduan nik berriro ere gaur egun zuek gobernuan zaudeten noi gonbiatzea izuet hoi sinatzea, besterik gabe. Norbaitek? Orduan bozkatzea pasatuko da. Aldeko botoak? Bale, orduan onartuta ematen da. Azkeneko puntua, 12. puntua, galderak eta eskaerak. Nekatuko ez osoko bilkuran aurretikan bildu genen komentatu duen bezala, kezka adierazi nahi dugu zenbait batzorden maiztasun eskasoi dalata. Batez ere nik zuzendu nahi dut pixkat pertsonala batzordea dagokionean, kezkatuta gaude personal batzordeko eta personal sailko funtzionamentuakin, eta bintzat guretzat oso sail garrantzitsua da, azkenen barne funtzionamenturako ezinbesteko dalako pertsonal sailak ondo funtzionatzea.
azkenengo aste honetan, bai Indakorrek eta Presaka erabaki hau hartzeko batzordea, baina horren aurretik aipatueten bezala, eztabaidarako batzorde bat, informaziorako batzordea apirilen izan zen. Apirila hasieratik honea, 4 hilabete pasaian honetan ez deu batzordeikin. Pentsatzet, abuztua inabil, jajutegia iraila, eta batzordekideok ez deu eukiko 6 hilabetetan zehar personalan inguruko inolako informazioik. Kezkatuta gaudez, urte bukaera hasieran, erabaki genuen lanpostu baloraketakin, berrikusketakin hastea, horren inguruko informazioik ez daukau. Apirilen komentatu zen LKSek ingo zula, urtarrilen aipatu zen, hilabetero hasiko ginala baloraketan inguruko hausnarketa egiten markatu langile bakoitzana, ez dugu ezerrin. Era beren, langile komentatu igutenagatik, zenbait errelebo kontraton ingurun alako arazo batzuk daude, irailen zenbaitzu ja informazioa eman bartzaile, ez daukau berririk, zenbait langilek alako kezka diraziue beren kontraton ingurun, guk ez daukau berririk, langilek ere ez, orduan ez dakit kezkatuta gaude zentzu hortan. Nik egia esan lore, kezka hoik ez dakit exactamente zeri eragiten dieten, baina batzordean aipatu beharko dira, eta egia da maiztasuna jetxi bali madiala, maiztasunak haunditu beharko dira, ala ere, beti ere bermatu behar dela, danak posiblea izatea baita ere, askotan ordutegiak eta kompatibilizatzea hori ere leno hitzein dugu goran, bai oposizioko kidei eta baita ere gobernuan dauden kidei, baino aldi berean ere lanean daudenak, ez? Baina egia da maiztasuna jetxi behar balin bada, arduratuko gehala eta maiztasuna onditu beharko dela. Azkenen maiztasuna 4 hilabete goaz ez errin gabe, lehengo asten bai aipatu zitaigun, pixkat pendiente zeuden gaietarako batzorde aste honetan ingo zala, eta pentsatzet ja ez dala ingo, ja buztun sartzekea pixkat horreatik. Gauza bada hilabetero itea, baina noski geldituko geha 6 hilabete pentsatzet martxan jarraituko gula sailak eta erabakiak hartzen atxuko zeatela, baina behintzat jakinarazpenik ez daukeu. Erabakirik ez dela hartuko batzordetik pasagabe hori ere esan nahi dizut, bazpadarik. Ez dakit beste zerbait daukezuten. Arratzaldeon, badira, lau hilabete, gerantaz negola lan kontuak medio, baina, hemen nagoela aprobetxatuko dut gauzatxo bat komentatzeko. Uztailan hasieran Eusabalen gertatu zen kloro isuri malapartatuaren kontura, badaukat kezka bat zegoen. Gau hartan, ETV2ko teleberri ikusten, alkate handera ikusi nuen, adierazpenak gaztelena ziten, eta pixkat txokante gertatu zitzaidan, hemen hizkuntzari izpidena bera, printzipioz euskara lehentasuna lukelako, eta gaina EITB-ko komunikabide soien aurrean zirelako adierazpena ikusetzien mikrofonoak EITB-ko azian bilak. Komentatu uzia bai jokinekin, bai olatzekin gero, argitu ziaten izan zala, nola presioa jesentu zula olatzek erdela ziteko, eskatu ziola kazetariak, ulertzen du personalaki presio hori, niri ere gertatu zaidalako, eta izan ditudalako lakoak nire jardun politikoan, baina, eta bere zortan geldituko zen kontua, baldin eta horrengo astelen igandean, ze Xabi Lasak berrian igandetan egiten du irratien kronika, hau irakurri izan ez banu ez. Tolosako 6ak, hola titulatzen du. EITBek adierazpenetan erabili beharreko hizkuntza tratamendua arautu berri du. Esan zaigunez, euskarak toki gehiago izan dezan gaztelenerako kateetan. Eguneroko praktikak ordea, auzitan jartzen du printzipio hori. Zenbetetan oso modu deigarrian. Azkeneko lagira saldagarria azazkenan izan genuen, Radio Euskadiko bulebar saioan. Tolosako igerelekuko Gipuzkoa kloro intoxikazioa dela eta 6 testigantza labur, 2 aldiz osatuta bakoitza, eskaini zituzten. Lau haur alkatea eta soiltzaile bat. Dena gaztelen egutxean. 6ak euskal hizturak zalantzari gabe, deredua nagusi den herri euskaldun batean. Eta kezka hori, hain zuzen ere, nolabet Tolosaren errealitate soziolinguistikoen irudi distorsionatu bat ematen diolako teleberri ikusten dutenei.
Eta horrek gogora ekarri zidan personalki lagun batek hain dela gutxi esan ziana, kasoletatez ETB-bin, kirolari euskaldun famatu ezagun batek euskera zentzun zuenean esan zuen, ostia, siapel euskera! Hau da, eta gure iritziz ez da hori egokia euskalaren normalizaziorako, ez bain dire erabilera datuak atera dira, erabileraren onerako, ze liderrak behar ditu, eta liderrak euskera zagartzea behar dugu euskal komunikabideetan, eta gure proposamena eta eskaera da udalari, bialde zaiola EITB-gerik dudun baten adiraziz, gure iritziz egokia izango litzakela EITB-ek Tolosako errealitate soziolinguistikoa erakustea, baita gaztelenako bere saiotan ere. Horixe. Bai, bueno, egila da komentatu gintuzula Iñaki zure kezka, ez? Eta egila da Bulebar saioan emandako adierazpena horiek entzundako personak hartu dezaketela irudi distorsionatu bat herri honetan dagoen egoera soziolinguistikoaren inguruan. Hala ere nik egoera hori kontestualizatu nahi dut pixka bat, ez? Irizpide bat izan liteke, gehiago uste izan behar dula telebistarena gurea baino, naiz eta guk ere eskaera bat egin dezakegun, eta ez zait txarra iruditzen eskaera hori egitea. Bino, piztinan gertatutako istripu komila artean, horren ondoren egin behartzian adierazpenak, egoera oso kritiko baten aurrian genden, ez? Jendea urduriz egon eta datu konkretu batzuk eman behar genitun, ez? Nire lehenengo asmoa, zan datu horiek oso zehatz-mehatz ematea eta jendeari lasaitasuna helaraztea, ezta? Egia da, komunikabideak ETB batek euskeraz eskatzen dituen bezala, ETB bik adierazpen horiek erderaz eskatu zizkidatela momentu hortan, baita ere aitortu behar dizut, nik adierazpenak erderaz egin behar ditudanen esfuerzo gehigarri bat egin behar detela, gehiago kostatzen zaidalako, eta egin nahi izan du nitun erderaz, nahi nuelako mezua oso zuzen helaraztea, ez. Orduan, ados egonda zurekin ere egiten dezun planteamendu horretan, askotan mezuak helaraztea herritarrari uste dut importantea dela. Aztu gabe baita ere, badirela jende herritar asko, tolosar asko, euskera ez dutenak menderatzen, eta realidadea ere hor dagola. Eta nik persona horiengan zuzendu nahi detelako baita ere, beraiek gehien erabiltzen duten hizkuntzan dala gaztelania. Kendu gabe, gure helburuak zein dian, eta euskalduntze prozesu hortan, udal honek iten ditu alegin guzti horietan aurrera joan behar degula, ez? Uste dut dela debate sakon bat, eta iruditzen zait interesgarria adibidez euskera batzordean, eta baita UEMarekin batera, egiten diguten aholkularitza horretan, gai hau batera eta eztabaida batean sartzea, ez? Agian, izan liteke positiboa. Egia esan, UEMak haintala desente denbora, eskatu zion EITB-ri, hain zuzen ere egumako herritan kontu zibiltzeko lako kontuekin, eta ikusten da ez da biltzala kontuz. Eta ni badakit, eta zure kasuan entendi dezaket, alkate bezala informazio hori gazteneaz ere eman behar izateko beharra sentitzea, konpartitu dezaket, edo sentitu dezaket konpartitu osotasunera. Baina nik badakit, herritar bati, alkatxofa batekin, baten bat kalean ubiltzen zaionera, izu ETB-erako zagizer, eta erderaz egizu, pertsona horrek se sentitzen duen, pertsona hori koerzionatuta sentitzen da, behartuta sentitzen da, erderaz egitea, naiz eta igual erderaz egonko espizatu ez, eta ikusitu adibide penagarriak EITB-ko teleberrietan, jende bat euskeraz erderaz aritzeko saltasuna dazkanak, erderaz jarrita, ze irudi parregarri emate dute. Eta hori gure hizkuntzari ez dio mese egiten, gure herriari ez dio mese egiten, eta euskaren normalizazio hori ez dio mese egiten. Orduan, gauza arduradun politikoaren momentu bateko erabakia, onartu edo zegoen ez ezagun, eta beste kontu bada, gertakari hori dela eta EITB-ko gaztelenazko edabideek Tolosaren egoera soziolinguistikoari buruz eman zioten irudia Santurtziko bati. Ibarko bati baki, Ibarko bati ez gertatzen da hemen, baina Santurtziko batik ez daki. Eta irudi hori transmititu zen. Oban, iruditzen zaigu, EITB-ri komentatzea, gogoraraztea, Tolosan, olako egoera soziolinguistiko bat dagoela, ez da soberan. Aparte utzita, alkate jaunak,
oposizioko buruak beste zinegotzetu batean, momentu kokentu batean, ardezaken erabaki puntuala. Ez, honek, benetan, kezkatzen eta lehen esan dut, lehenengo zean, pasatzen usteko gozatzen dut dela, esplikazioak emanta gero, baina bigarrenak eskatu ninduen. Iruitze bali mazaizu Iñaki, eskutitz hori zetermintoetan bialdu, eskera batzordean erabaki dezakezute. Eta, jake Usabalko istripua ipatu dezun, ez ditut gaur horren inguruan adierazperak egin nahi, bilar daukagulako segimentu batzordean bilera bat, horren inguruan balorazio bat egingo dugu komunikabide publikoetan, baina ez nuke ezer esan nahi bilera hori egin aurretik. Azkeneko aipamen bat, gaur gauean ETB-en badagolako dokumental bat, eman behar dutelako Juan Carlos García Goena erail zutela 30 urte betetzen direlako aurten, erailketa oraindikan argitu gabe dago, naiz eta Galek bere gain hartu zuen oraindik, bakasu horretan itzal asko daude eta galdera asko erantzuteko, ez? Neroni Juan Carlos García Goenaren alargunarekin egon itzan, Laura Martinekin, eta aipatu zudian nola ETBek dokumental hau egiteko asmoa bazuen, eta bazuela itxaropena gainera berriz ere gertatutako hori plazaratzean zerbait gehiago argitzeko itxaropuen hori ere bazuela, ez da? Memoria historikoaren legeak egia, justizia eta erreparazioa aipatzen ditu. Juan Carlos García Goenaren erailketaren inguruan ez da memoria historikoaren legeak esaten duen hori bete, eta ez da gainera betetzen ez den kasu bakarra Tolosan. Horregatik, Tolosako udalak bere ekarpena ere egin nahi izan du dokumental hau babestuz. Esan nahi du, gaur gauean dagoen dokumental hori ere modu xume batean, baina baita ere babestu dula Tolosako udalak. Tamalez, badugu baita ere beste efemeride bat, udaletxe honetan zinegotzia izan zan personarena, Juan Mari Jauregirena, 2000 urteko ustailaren 29an eraila izan zen Juan Mari Jauregi Tolosan, eta larun bat honetan egingo diote omenaldi txiki bat, urtero egiten dioten moduan, lehenengo batzar nagusietan, eta gero legorretan, hori ere aipatu nahi nuen, besterik ez. Mila esker. Biru klase. Ridikulo ez egiteko.